marka ikutzen ditut. Kerobia ez da soilik musika talde bat. Historiak ehuntzeko eta emozioak xehetasunez josteko laborategi bat da. 2001ean Iruñan sortua. Gaur egun Eneko, Reketi Baite, Lur Larraza, Txus Aramburu, Alberto Isa eta Xaber Bandini dira. Poparen eta rocken mugaz lausotuz, haien lan bakoitza unibertso txiki bat da. Soinuz eta hitzez eraikia, eta beti ikuspegi literario eta eszeniko batez blaitua. Ez harritzekoa. Izan ere, Kerobiaren musikan abesti bakoitza antzezlan baten pasartea baliz bezala eraikitzen da. Hasiera, garaipena eta amaiera. Kerobiak negozioaren logikatik aldentzea erabaki du. Musikaren eta kulturaren arteko zubia bihurtu nahi dute beren ibilbidea. Horrela, entzulearentzat esperientzia zintzo eta aberatsa eskintzen jarraitzen dute. Komertzialtasunaren tentsiotik aldenduta, baina beti egia esan nahian. Maiatzik aldago, aire berak errautsak mugituko dituenik. Gelakoetik, sabaira eta izkinetara. Eta orduan, gutxiegi begiratu nizun. Gutxiegi begiratu nizun. Hiru urteren ondotik bestela batekin bultatu da Kerobia. Baina, gustatuko litzaidake honetaz, lan berri honetaz hitz egin baino lehen, pixkat atzera begiratzea, ze, ez da normalean elkarrizketatzen nabilen taldeak 2008an sortuak, ez Kerobia 2001ean sortu zela, badakit, ez dakit, nola sortu zen taldea, eta, ez dakit hasiera horretan helbururen batekin sortu zen edo? 24 urte ditu Kerobiak ja, zuk ondo esan duzu. Orduan ja geroztikan gauza asko pasa dira. Hasiera batean, ez ginen orain gaudenak, bai, jendea aldatzen joan da, baina hasierako helburua beti zen musika egitea. Besterik gabe, elkartu eta musika egin. Normalean gauzak egiten diren bezala, ez? Baina, egia da, hasiera hartatik, lehenago ere bai, Suar izeneko talde txo bat genukan, eta, gauzak egiten genituen. Eta denborarekin begiratuta atzera, bai hartzen naiz, bazegoela gauza bat, gutxitan ikusten dena. Eta hau da, medaiatxo bat, edo pixket aplauso bat emateagatik guri, duela 22 urte. Da beti nahi genitula gauza berriak probatu. Ikasi nahi genuen, eta beti nahi genuen pixkat arago joan, denbora ostean joan gauzak probatzen eta ikasten. Horrek, denborarekin, hartuko du esaldi bat, esaldi baten forma. Da, guretzako egiten duen guztia dela hurrengorako ensaio bat. Eta asuntoa, gero, bide guzti honetan, 2001etik aurrera egia da 2002an, 2005an edo egin genuen etenaldi bat, eta gero itzuli ginen berriro. Baina, beti da linea berdina da. Beti da gauza probatzen joan, beldurik ez izan probatzeari, eta beti, nolabait, zintzoa izan bakoitzarekin. Eta honek luzerako dauka.
Zen eta zintzoa da artistikoki, beti bilatu behar delako zer den kontatu nahi dena, beti dago historia bat kontatzeko, ez dagoenan historia bat, orduan beste gauza bati buruz ari garetze egiten, eta ez arteari buruz. Eta gure kasuan gainera, nola egin ditugun gauzak, beti izan da zentrala, autogestiotik. Beti limite asko jartzen, gauzak ondo joaten zirenean, gauza askori izan diogu ezetz, ez zegolako enkajatzen, enpresa handiak, edo diskografika handiak, edo gauza handiak, eta beti ere sostengarri izatea. Sostengarri izatea bai bakoitzaren taldearen bizitzekin, sostengarria ekonomikoki, eta sostengarria denbora. Eta sostengarria esaten dudanean, koktel honek, mesedez, argi geratu dadila, ez du esan nahi, ezarren truk egiten ditugula gauzak. Hau da, biltzen gara, ez dakit, amoral arte, eta jazta. Ez, guk egiten dugunak balioa dauka, eta gainera ez da txikia. Hori, eta gauzitzen da, mediotan egiten diguten kasuarekin ala ez, horregatik eskerrik asko tarte honengatik, kontratazioetan. Nafarroan esatea, hemen, gainera Euskaldunagaen taldeekin eta hauek dira gure embajadoreak, ez dakit nola esan. Balio bat dauka, eta ez da txikia. Zure erantzunaren hasierako horretara noa, taldeak errant bezala, ez ibilbide bat dauka, eta joan etorriak ere egon dira taldean. Ez dakit horrek ere nabaritu duzun taldearen soinu aldatu duela? Bai, claro. A ber, baren bagoaz lehenbiziko partera, ez, da beti gauzak probatzen, ez? Orduan, Kerobeak ja behatzi disko ditu. Eta gehitzen badizkiogu, Keroberen beste mozorrotutako proiektu underground batzuk, ditu ja 10-tik gora, bai? Beti gaude, soinuak probatzen, gauza probatzen, zatik azkenean 25 urtetan ez da soinua aldatzen, ez da musika aldatzen, eskegu aldatzen gara. Esate baterako, aurkeztu berri dugun Poliorketez lanean ikusten da nola gu aldatu garen. Oso da disko bat eginda dagoela ikusten da pertsona batzuengatik, ikusten dutena denbora eman behar ziola gauzei, lanari, elkarrizketa bati, zure lana ezagutzeko denborari, kantuak egiteari, denbora. Eta ez egon sare sozialen eta konpromesuen gatik txikituta edo estututa, neurosi horrekin, gauzak egin behar dira, berdin dio kasi zerbait daukazun esateko edo zerbait ona daukazun proposatzeko, egin behar dira. Guk horri aspaldi egin genion uko, baina batean badirudi enfoke honek, musikarekin daukagun harreman honek, batean indar handiagoa duela. Eta zeri buruz ari naiz, bat. Ezin da musika, euskal musika edo musika orokorrean, ezin da sare soziala edo merkadoteknian erori. Eta jazta. Lehen, beti egon da, musikak beti izan du, musikaren negozioa beti egon da. Eta ondo dago, oso ondo dago. Benetan baietz. Eta gainera horrek indarra izatea eta energia izatea oso ona da. Beti zegoen ere bai, musikaren kulturaren sektorea, zatiak. Eta gero gainera esango nizuke, beti egon dela ere bai, gutxienez Euskal Herrian eta mundu guztian. Musika pizkat underground edo kontrakultural bat. Eta gu asko ibili gara beti, hementxe, kontrakultural pizkatxo batean, beti ere kulturaren sektorean, eta ez negozioan. Asuntoa gaur egun, eta ustot ez naizela nahazten, honekin, afirmazio honekin, musikaren negozioak dena jandu.
Eta horregatik, ikusten ditugu, behin eta berrez artistak kantuak, singleak atera berituztela, sare sozialetan esposizioa izugarria da, nola betzateko sarreren truke egiten dute guztia. Kultura musika benetan sarreren truke da dena. Orain, kasi guztia, bai? Bai ez, orain atera da sold out hoien fama hori edo, ez? Claro, eske aspaldi... Uste dut horri buruz zizketan pixketari zabiltzala. Ere bai, eske parte da. Eta horrekin, aurretzen naiz, hasi zenan sold out kontu honekin tabar, guk oso gaizki, ez genuen ulertzen, zergatik. Begira, egingo dugu ariketa simple bat. Berez, informazioa, saretan jartzea, nonbaiten informazioa ematea Iruñako kontzerturako ja ez dagoela sarrerarik, berez, zure ikustera datorren bati, nahi duen bati, beretzako albiste txar bat da. Sartu nun baitea, ez daude sarrera katxilamar, atzeatu naiz, eta geratu naiz sarrera gabe. Bale? Berri ona da, talderentzako, edo negozioaren dago produktorarako, eta hori ona da. Baina, zergatik enpeinatzen dira taldeak, artistak eta produktorak, zergatik enpeinatzen dira sare sozialetan, ni zuri hitz egiten nahitzezun leku hortan, esaten behin eta berri sold out, zein da helburua, bakarra. Sarrerak saltzea. Sarrerak saltzea, eta ahalik eta laizterren hobe, eta zu tensionatzea. Eta hori horrela da. Ez, akaso, hori ikusterakoan, gerantzara hor, sold out da, kontzertu guztietan sold out, ba, ni ere horren parte izan beharko naiz zela, ez? Bai, nauzun guztia, niri oso, bai, eta parte, eta ze importante, eta ze ondo, eta agregazioaren prozesu hori, biltzen bagara 1000 pertsona egun batean, tortilla patatak egiteko, ziur nago, pertsona guztien dako izango dela urteko egunik zoragarriena, hainbeste jende bildu da tortillak egiteko, bai? Bueno, yo lo doy por hecho. Asuntoa da, nik esaten dut. Hori dago egina zuri tentsioa sortzeko. Eta orduan galdera da, zu musikaren jarraitzaile bezala prest zaude, zure musika gustoko duzu musika talde, artista, produktorak eta bar, horien gandik tentsioa jasotzeko? Ez, baina erori naiz. Bazuko erabaki, guk ja erabaki dugu. Bakoitzak erabakik beharko du, nun ubikatu nahi duen. Guk, ja erabaki genuen gauza hauetatik desertatzea, ez ego bat ere hona iruditzen, ideia hona iruditzen, konsekuentzia ditu, baina dena da, azkenean beti testu inguruak ikusi behar dira musikan. Honek esan nahi du, ez dela duela 40 urte pasatzen zena musikaren inguruan Euskal Herrian, testu inguru bazukan, evoluzio bat egon da, eta eta gaur egun arte. Vale? Dena aldatzen dijoa, eta denak dauka korronte bat. Eta horrengo korrontea da musika dela bakarrik negozio bat. Hori da korrontea. Euskal Herriaz, Nafarroaz ezketan ari zinen, ez dakit euskaraz kantatzeko autu hori hasieratik argitzen neukatela. Autu bat izan da, zerbaiteri aurre egiteko pentsaera batekin, edo zuen hizkuntza delakoz eta horrela egin behartzen dutelakoz. Bai, 25 urtetan, eta gehiago, baina gauza asko aldatu dira, eta fin, kriterioak ere aldatzen joan dira. Guk ez genukan zalantzarik euskaraz egin nahi genuela musika, bueno, horrela gustoko genuelako. Eta bueno, gure hizkuntza delako, eta, bueno, gustoko genuelako bestire gabe. Baina urteekin gauza batzuk pasatu dira. Nik adibidez, saiakera, bueno, kantu batzuk erderaz egin nituen, nik saio handine bezala, eta publikatu nituen, eta bar, ezakit, nola egon nintzen pentsatzen ere bai, agian erderaz egitea zerbait, publikoa handitzeko, eta bar. Horren ondoren, reflexionatzen joan nintzen, eta iritsin zen konklusiora, nik egiten nuena balorea zokala euskaraz balin bazen. Hori zelako egiten diogun, munduari egiten dugun proposamen politena. Esan nuen zintzoa, bai. Eta politena.
minoritarioagoa dela, hau edo beste, bai, menda politena. Zergatik, euskara delako, mengo jendea berezi, ez okerrago, berezi egiten duen gauza bakarra. Ez dago beste gauza bat. Hizkuntz indoeuropearrak iritsi baino lehenago, hau da, estepatik, etorri ziren 4.000 zera aurretik, ez? Duela 6.000 urte, edo duela 5.000 urte, eta aurretikan zegoen protoeuskera, ez? Bueno, proto ez, zaharrena, ez da? Nun eta inguruntan izango zen, ez dakit. Eta aizkora hitza erabiliko zuten, aitza eta kora gailu. Aitzkora. Zen eta burdinaren aroa baino lehenago zegoen. Burdinaren aroan, lehenago ez, brontzean eta bar, iritsiko dira estepatik, baina esan edut, ulertzen da, aizkora esaten duguna zari garen esaten. Ziurrenik 6.000 urteko, 8.000 urteko hitz bat dela. Ja. Bueno, hori da, azkenean ez da zerbeten alde, zerbeten kontra da, bezik eta da bihotza puzten duen gauza bat euskara ze gauzak egitea. Eta ni Madrilen bizi naiz. Eta miresmena sortzen du euskara entzuteak. Ni hango lagunekin, hango euskaldunak diren lagunekin euskara egiten dudanean, ingurukoek miresmena dute. Eta ez gara hartzen. Nire Madrilen bizitakoa naiz, eta euskaraz entzuten nuen aldiro, sentitzen nuen nire herriko norbait zela, eta agurtzeko beharra sentitzen nuela errango dizut. Bai, hori nire ere pasatzen zait, eta gainera egiten dut. Gu herri txikia gara, ez badugu gurea zaintzen, baina ez da hainbeste galera baten neurosiarekin. Eso, hay que darlo, por supuesto, Ez badugu egiten, galduko da. Bueno, zibilizazio eta hizkuntza milaka, edo ehunka, zibilizazio eta hizkuntzekin gertatu den bezala, baina ez da hainbeste hortatik baizik eta bihotza puzten dela, guri puzten zaigu. Eta gainera, ni ez naiz poeta bat idazten. Ni naiz idazle bat, ni ez naiz ona. Baina, saiatzen gara, ahalik eta gauza politena eskaintzen eta gure hizkuntza. Da besterik gabe, benetan esaten dut, oso harrigarria jutzen zait, jendeak gure artean, bai? Eta gure herri txiki hontan, ez, gehiago baloratzea. Euskara, besterik gabe. Oinez noan bitartean aspaldiko partez aize epelau azalean ezoiko latu bat dator gure gana itxasoak eman duen handiena. Partzurekin egin nuen amets eta ederra izan zen. Ezoiko latu bat dator gure gana itxasoak eman duen handiena. Besarkatu zaitut, laizter pasako da azken opari bat bezala da.
ezoiko latua iritsi da gure gana, itxasoak eman duen handiena da, keinu eder bat eskaini nahi dizut, azken opari bat bezala da. Ez dakit, Kerobiak badauka izen bat euskal musika panorama honetan. Ez dakit sortu zen momentu horretan eta gaur egun ez dakit bidean nozbait beldurren bat sortu zaizuen izenak gero eta fama gehiago hartzen joan den horretan. Ez dakit momenturen batean ez dakit beldurra deitu, baina bueno, ez? Esango izkizuz, gauza, galdera hontan afirmazio asko daude eta zalantzan jarriko ditut. Bat, Kerobiak nolabait duela hasieran bere evoluzioa izan zuen eta jendeak ezagutu zuen eta abar, bai? Eta hori hala da. Kerobiak ia inun ez zituen 200 pertsona sortzen. Ja igual 3., 4., 5. diska hortan, hori bai ondo funtzionatzen zuen. Eta ezakit nolabait uste dut emankor izan ginela musikaren kulturaren aldaketa batekin, ez? Ekarri genituen soinuak eta formak eta bar, ez? Gero denborarekin, bueno, gure bidean beste bide batzuk hartu ditugu. Horren gaur egun adibidez, 20 urteko pertsona batek ez du Kerobi ezagutzen. Gaur lanean pasa Eta hori badakit. Esate baterako, aurten master bat egiten egon ezelako nupen, sateliteak eta ura uzartzeko gauzak oso polita. Eta, bueno, ni baino bastante gazteagoak diren pertsonek eta inork ez zuen ezagutzen Kerobi, eta ondo dago. Beldurrak. Guk izan dugun beldur handiena, izan da, nolabait, gauzak ondo joa zenean, edo basikamente espitatzen zarenean, vale? Negozioak zure lana irenestea. Ez kontrolik izatea zure autorietan, guk adibidez, daukago gure zigilloa genuen, duela, 20 urte, babesteko guk gure kantuak egiteko, dena guk kontrolatzeko, dena gure abesterik gabe, ez? Eta orduan baimenak ematen ditugu, librea dago erabiltzeko, ez? Bueno, gure baimena da. Eta gero ere bai da, beti izan genion beldurra, eta izan dugu beldurra, bueno, negozioan sartzeari. Gira bat egin behar da urten, eta 30 kontzertu konprometituta dituzu produktora zerarekin, edo, bueno, gauza horretan, ez? Orain gu ez gade puntu horretan, azteko ez zaizkigolako hainbeste kontratazioa ateratzen, desde logo, baina, bueno, horri iritsi zen zaigu eta horri beldurra genion. Eta ez ginen gaizki, ez ginen ekibokatu. Ondo egin genuen. 25 urte ematen baditu Kerobiak da, berak kontrola izan duelako, egiten zuen gauza guztietan. Akaso ere hor ze burua izan behar den, momentu horietan ere, fama horrek ez jateko? Bueno, insisto, afirmazio gu ez garen inoz oso famatuak izan, Niretzako bai. Bai, anekdota bat, hau polita da. Aspaldi duela 15 urte edo, Madrien ezagutu nuen neska bat, gero izango zela nire pareja, bai? Eta horretzen lehenbiziko aldia jetxinitzen lehenbiziko asteburua Madriera, berarekin geratzeko, bigarren aldiazten ikusten du genuen elkar, geunden Malasainan hartzen pote bat, eta tipo bat etorri zen, eta, hombre, Xabi Bandini de Kerobia, ostras, ze ilusioa, no seke, eta elikual. Eta horren, neska pareja izango zena, geratu zen harrituta, honek
tipo hau ezaguna da. Gau hortan bertan beste pertsona bi etorri zitzaizkidan, berdin Madrien, hombre, pero Xabi Landini, ez dakiz zer, foto, no sé qué, telekual. Bueno, ja, neska laguna izango zena, txundituta. Tipo famatua da. Bien, etzen inoiz gehiago pasatu. Baina, bueno, gutxienez, ezakit, txundituta utzi nuen nire pareja izango zenari, ez? Aurrekoan erranduzunan ere, niretzako era afirmazio bat zegoen, nik elkarrezketa honetarako urduri etorri naizela errango dizut, niretzako Kerobia, nire gaztaroaren banda sonora parte bat izan delakoz. Bale, posto naiz. Baina, gero konturatu naiz, lanean goizean nengoenean, nik bakarrik ezagutzen nuela, eta kantaren bat jarran diet, bai, ezagutu behar duzue, bira kanta hau, eta denak, bueno, ez, eta nik kantatzen nengoen, eta nik, ezin da izan, niretzako zerbait izan den hori, eta uste dut, 80. hamarkadan jaiotako haunitzek entzun dutela Kerobia bere momentuan. Hori bai, claro. 80. bai, 2000koak ia ez. Begira, lehenkoan idatzi zigun orain gabiltza, Poliorketez diskoa dela eta, saretan pizkatxo bat ere esplikatzen lana, eta takizar. Eta idazten zuen batek, zakin nola ditzen den. Eta esaten zuen, idazten dizuet mezu bat. Beste gabe zorionak emateko lanagatik, oso polita delako eta ilusia handia eman zen, eta txikian nintzenan kotxean entzuten nuen zuen musika. Hau da, gurasoek jartzen zioten. Eta orain, deskubritu du Kerobia berriro, eta engantzatu du Poliorketez lanarekin, eta orduan, hori ondoago, polita da. Lana berria atzean dugu. Bueno, erakutsuko dut, ala... Nahi baduzu hartu bai. Bai, mira, ze polita. Ez dakit ze kontatzen aldi guzu lan berri honetaz? Lan hau da Poliorketez. Eta lan honek eman dugu urte eta erdi. Eta lan hau hasiko da, Kerobiaren disko guztiak bezala, historia batekin. Baina, kasu honetan, nik hori, historio bat idatzi nuen, Poliorketez izeneko historio bat, eta historio hori pasanion Maite Gurutxagari, ilustratzailea, hau, marraztu duen pertsonari, eta berarekin egon nintzen eztabaidatzen, irudia ematen honi, ez historiari, eta hortikan, aterako alde batetikan, borradoreak eta azkenan emaitza hau, eta Poliorketezen kontzeptua eta diskaren nondik norakoa. Poliorketez da setiatzaile, hiri setiatzaile, Gure kasuan, da etxe baten barruan pasatzen diren gauzak. Hau da, etxe bat setiatzen dugu, eta pertsonaje bati pasatzen zaizkion gauzak. Fantasma daude, bere eguneroko gauzekin dabil, Gazako genozidoarekin aserratzen da, uraren pentsatzen du, hau da, odeetik erortzen denetik lurrera sartu eta azkenan itxasora ateratzen denean, gauza horiek, bai? Eta gauza guzti horiek, 11 gela hauetan pasatzen dira, eta gela bakoitza da kantu bat. Bien. Hortik abiatuta, hasiko naiz kantuak egiten. Egin, produzitzen, eta abar. Eta orduan, azkenean, urte eta erdi denbora eman diogu, duela ja ez asko, argitaratu genuen arte, Poliorketez. Hora bizket, hora sintesi bat. Ez dakit, entzuten jartzen den entzuleari, zer aurkituko du nahi erran, zer ezberdintasun edo aurkituko ditu aurreko zeetatik, edo ez dakit soinuan ere aldaketa egon den? Bai. Gure nahia, gure misioa, zen pertsona batek disko hau, Poliorketez diskoa entzuten duenean, ez aztoratzea. Hau da, bukatzen duenean kantu bat, edo disko guztia entzuteaz bukatzen duenean, esatea zea txegina, ze polita den hau. Eta jazta. Honek esan nahi du, ez dagoela olako efektu handirik, ez daude, ez dakit nola esan saltoak eta batean zarata, ez dakit nola esan, gauza handia egirik.
ez? Oso sutila da, baina, hemen dator pizkait koska ere bai. Instrumentu pilo bat grabatu ditugu. Plato tibetano batetikan, karrakak, akordeoia, kontrabasoak, gitarra elektrikoak, akustikoak. Bueno, 20 bat instrumentu edo gehiago, grabatu ditugu, eta kantuetan hor daude, guztiak kokatuta bere tokian, bai? Eta aldaketa bat da, Kerobeak beti izan du fama bere kantuak direla askotan, nolabait, bloke sonoro batzuk. Kapa asko dituen kantuak dira, ez? Kasu honetan, gauza asko daude, arreglo asko, baina denak dauka bere tokia. Eta anekdota bezala da, behin produzitzen egonean, edo behin grabatzen gaundenean, ohartzen banintzen, bazegoela zatiren bat, pizket astoratzen zuela pizkatxo bat, hori hartu eta zabaltzen zen. Helburua da ez inor astoratzea, lasai hartzea. Bueno, uste dut, Kerobeak beti negoziaren logikatik aldentze horretan ibili dela, ez dakit erabaki bat izan delako imaginatzen dut. Badekit, zuen, bueno, normalean, ez dakit, CD-ak eta, bueno, hor daudela, zuen horrian daudela, baina honetakoan vinilo ateratzea erabaki duzu, Bai, bueno, beti egiten dugun gauza bat da, gure webean, kerobia.comen, bi gauza gaude, bata, atratzen ditugun kantu guztiak eta irudiak eta dena, material guztiak beti daude eskuragai, libre hartzeko, eta horrela, inork ez badu YouTube edo Spotify pasa nahi, bai? Gure entzuteko hor dauka. Guk hori hor uzten dugu, bai? Eta gero bigarren gauza da gure dendatxoa. Guk kudatzen dugun denda badago, eta hor saltzen ditugu gure lanak, ez? Horrengoan gaude viniloa saltzen da, ezta? Eta guk geuk gainera, guk geuk bialtzen dugu, eta guk geuk kudeatzen dugu. Gainera, anekdota bezala ere bai, guk beti berdin dio nundikan eskatzen duzun zure viniloa, bai? Beti prezio berdina daukala guztion dako. Ez? Isoprezio. Beti hitz egiten dugu isoprezioari buruz, ez? Eramaten dugu bizket estremora guztion dako gure kultura edo gure proposamena guztion dako berdin. Erraztasun berdina izatea, ez? Eta igual ematen dugu bizket estremora, zen eta Kadizen eskatzen badu norbetek, bai? 25 euroko abratuko dizkio Kerobiak, bai? Enbioagatik eta dena barrua. Eta zizurretik eskatzen badu, ere bai. Isoprezio, guztiok aukera berdin eztea. Imaginatzen dut hori, zuen autu bat izan dela, ez dakit Kerobianen filosofiaren barruan doan zerbait del. Bai, klaro, azteko autogestioarena. Bigarren guk ez dugu etekina bilatzen baizik eta etekinak sostengarri egin behar du proiektu guztia. Eta proiektu guztia da, gauza pagatu behar direla, pertsonai pagatu behar zela, impostuak pagatu behar direla, eta ahorroak egon behar direla hurrengorako. Ezta? Eta horretarako gauzak kuadratzen joan behar dira. Eta ez badute kuadratzen, orduan ez da sostengarri eta gauzak planteatu behar dira. Horregatik barkatu eta horregatik adibidez, ez dugu normalan inoiz esaten, baina vinilo bat erosteak adibidez da gure kasuan da proiektua sostengarri izateko. Da daukagun sarratako bat. Orduan hoxe. Bizitzari eusten ez gana bakarrak zaila jartzen badu ere gure intranscendentziak erdibidean elkartuko gara dio armazin nahi nauenak demokrazien gauzak dira. Bai, gora bizitza bez
gure bizitzen errudun bakarrak ginela sinetxi nuen errudun ez zinen zu izan. Bai, gora bizitza bestean amoruz defendatuko dut maitasuna bihurtzeko. Bai, gora bizitza bestean amoruz defendatuko dut maitasuna bihurtzeko. Bakarrik alginen bide hauetan hain bakarrik zeunden ez ikusteko elkarrekin geunden historia honetan ez da hobeak garen irribarre bat eskaintzea ote zen ez da doaineko keinu huts bat ere besterik gabe elkarrekin gauden momentu honetan zoragarria zen beldurrik gabe elkarrekin Normalean, elkarrizketa guztietan eskatzen diet elkarrizketatuei beraien ibilbideko edo beraien errepertorioko kanta bat aukeratzea. Zure kasuan haunitz dira, ez dakit, vinilo horretan oinarritu, zentratu nahi dut, igual akaso. Badakit hau zaila dela eta galdera hau nahiko konplexua dela zuentzat, gehien bat zuk idatzetako kantak diren honetan, baina ez dakit, kanta bat aukeratzeko eskatzen badizut, badago kantaren bat kutxunagoa dela bertze batzuek baino. Bai, hemen hirugarrena, urtu arte. Zer kontatzen diguzu kanta horretan? Hemen esaten du gauza oso polit bat. Dela, normalean, izaten ditugu, pertsonak izaten ditugu, hor atzean minak eta gauzak, ez? Eta daudela kongelatuta bezala, izoztuta daude. Eta orduan, badaude momentuak, ezakit, berotzen da bezala zerbait eta urtzen dira. Eta horren hasten dira berriro, ez, bere bidea egiten, minak, beldurrak eta bar, ez. Eta horri, personajaek horri buruz hitz egiten du, eta gehitzen dio. Eta gainera esango nuke, berdin despero duala, izoztuta dagoen maitasun guztia horrekin ere bai. Ez, maitasuna eta ondo egote horrekin ere bai. Udaberriarekin bezala, ez, urtzen joatea, ez, eta gutxinaka ere bai, joatea mugitzen berriro. Eta izan da deia horrela, gutxinaka, eta gainera horrela, gustoko dute egotea, ez? Gustatzen zait hemen egotea. Bueno, hori, begirada lasaigarri hori, jakinda bizitzak dituela minak, baita gauza honak, txarrak, zorion, eta gauza asko ditu, eta dena da bizitza, baina, eta gainera, lasietasun puntu batekin, hartu behar dira. Urtuko dira, gauza txarrak, baina gauza honak ere bai. Horran, lasai, guazen gauzak egitera, ez? Eta gainera hemen, kantu honetan, gainera, fisket, atzera begiratzen du, eta jolasten du, nola ere bai, nola urtu, edo nola joan den eraldatzen, hizkuntza. Jolasten du, nola adibidez, ura, eraten dugun urau, esaten du, honek, esan behar duan honek ez doka oinarri zientifikorik, baina jolas bat da. Dela, nola esango zen duela 7.000 urte. Ura, esaten du pertsonajaiak, nik uste ezetz. Nik uste dut esango zela hitz.
Eta zeba. Horan zeratik, bestela zeratik itxaso, izurde, iturri, ez? Eta mina. Honek ez doka zera zientifikorik, oinare zientifikorik, baina da bizketero atzera bidaltzea burua, eta ikusten nola urtzen den gure hizkuntza ere bai, nondikan datorren, lehen hitz egin dugun aizkorarena bezala, ez? Hori. Eta gauza bat esango dizu gainera. Nago, super aspertuta, etorkizunari buruz hitz egitez. Super aspertuta. Netzako, da estafa bat. Eta gainera, ez zait interesatzen orain-goari buruz hitz egitea. Protesta egiteko da, bai, bete egin bara protesta, orain, gazakoarekin, dago munduarekin, eta etxe bizitzen estafarekin ere bai, protesta. Baina niri interesatzen zait, atzekoari buruz hitz egitea. Hori begiratzea. Eta galdetuko didazu, momentu beren batean, eta aurrera begira ze asmo duzue. Ba, ez izuten atzongo. Ez daukat inongo asmo, ez daukat inongo zerarik, interesik etorkizunari buruz hitz egiteko. Bakarrik, emango dugu, aurkeztuko dugu lana Donostian maiatzak 17an. Principal teatroan, antzoki zaharra, ditzen zaio. Eta hoxe, data bat dago hor. Baina bestela, ez dugu gehiago esango. Nik atzera begiratuko dut. Bota. Eta kantaren ere galderaren ondoren, galdetze dut kontzertu bat aukeratzeko. Bere ibilbideko kontzertu bat aukeratzeko. Atzera begiratze horretan ez dakit burura etortzen zaizun. Ez dago bat. Eske kontzertu, ehunka kontzertu dira, Bai, badekit. Eta orduan ez dago bat. Gehiago izeneteke egia da, egon dira momentu batzuk hainbeste, ez dakit nola esan, emozionatu naizela, ez? Baina ez jende asko zegolako, edo gauza txorra horiekin. Tontakeria dira, baizik eta zerbait dago eta negar egiten duzu, egiten hostias, ondo dago. Eta hori pasa zitzadan, Alberto eta nik egin genuenan Xabi Bandinen jira. Egin genuen Xabi Bandini bezala, dituen kantuak eta berarekin ebien zen. Eta hori pasatzen zitzadan pilo bat, tio. Ia, kontzertu guztietan, betzak pare bat kantu, emozionatzen zen eta ezin nuena bestu. Eta pizke malkotxo. Hori ere polita da, ez? Bai. Esan dut, zure burua unkitzen duzunean, zaudenan egiten zerbait. Beren zeten musika den, edo zauden algoritmo bat diseinatzen gauza bat egiteko, te emociona, ez? Hori da klabea. Eta gainera, zakit denboraren kontua den edo zer, baina artistek eta asko eskertzen dugu guri buruz galdetzea, ez? Egoa. Nore ikusten duzu hau, ze gauza polita hau, edo zer irutzezu hau, eta bueno. Esan barra daukat, uste duela, ja gaudela pizket lepo, bale? Ni bezala hitz egiteaz, bai? Beti iritziak ematen. Artistak iritziak ematen. Ez dakizena iritziak ematen. Beti iritziak ematen. Gure iritziak ez du balio gehiagi. Guk egiten duguna da musika. Eta gure iritziak ez du balio. Hau da, lana honi buruz hitz egin behar. Lanari buruz, kantuei buruz. Ondo dago, gainera, konversaziontan adibidez, gure ambitoko gauzei buruz iritzia eskatzea. Musika kultura, negozio, hau, bestea, nola egin duzu hau, hori ondo dago. Listo. Diot, zen eta uste dut daukagula pendiente pizket musikaren zaleok edo, daukagu pendiente pizket revoluzio txiki bat. Eta da, pizket geistea artistak, geistea pizket beruntz, eta esatea pizket bat, zurena zoragarria da, zure iritziak ez dit asko esaten, ez gaude zure iritziaren zai. Lehenago erran duzu ez zaila Euskal Herrian bizi? Ez. Orain urte honetan eman dut masterragatik, baina Madrilen bizi naiz bai. Zakit, entsaioekin ere nola antolatzen zareten? Fatal.
entsaio lekuan, entsaio lokalean gaude. Ez dakit, zu ere kanpoan bizituta, ez dakit... Bueno, guk egiten ditugun programak eta agendak dira oso hilabete asko begira egiten ditugu, ia urte bete, Eta, orduan, horrekin, horrekin, uztartzen ditu gauzak, baina adibidez, ni Madrilen bizi naiz, baina denok daukagu beste gauzatzuk egiteko ere bai, ez? Eta zaila da. Horregatik, horregatik izaten dut, denak daukala dena baloratu behar da. Eta musikaren kasuan da lana, bai? Baina, gure herri txiki honetan, medioek, edo udaletxeek, edo administrazioek eta bar, igual, eta baita, eta baren ere bai, asoziazioek ere bai eta bar, Baina, begiratu dute ere bai, kulturaren sorkuntzari begiratu behar diote, begiratu. Ez dute esan horrekin, goraipatu, baina bai, begiratu. Zen eta agian lan hona gaude, eta lan horien atzean beti dago esfortzu handia. Oso frustratea da denbora eman gauza bati, jakin ona dela. Nik adibidez lan hau badakit ona dela. Denbora eman diogulako, ez brillantea garelako, denbora eman diogu, ondo egin dugu lan, eta horren emaitza ona da. Eta frustrantea da, ez kasurik egitea, baina ez kanpoan, baizik eta hemen etxean. Bai, eta hori pasatzen da, horrela, excepto. Nire partitez bukatzen joan naiz elkarrezketa, baina bai badago... Baina bai bukatzeko, ez dakit mezua deitu edo, baina bai burutan dut beti iruditu zaila dela musika mundu honetan hastea. Bai, oso zaila bai. Eta ez dakit mezu bat edo emango zenioken 5-6 urteko neskamutiko kuadrilla bati musikan hasi nahi dutena, nondik hasi, ze hasi erresa da, baina niretzat eta nik kanpotik ikusita uste dut zailenetarikoa dela, nik talde bat dut, ensaiatzen dugu, gure gauzak egiten hasi gara, baina nora jo, nondik hasi, nola hasi kontzertuak ematen, nola ezagun... Nik uste dut argi balen badaukazu musikaren inguruan musikaz izena duzula, aurrera, egin, ikasi eta egin. Ensaiatu, gauza probatu, baina ikasi. Instrumentu bat, bi, eta gauzak egin, eta sistemak, eta bar. Ez bazaude hortan, esango nizuke, kasi, bi aukera daude. Bilatzen baduzu besten oniritzia musikarekin, bilatzen baduzu nolabait azeptazioa edo maitatzea munduak zuri musikarekin, horrek eramango zaitu beti besten espektatibak betetzen saiatzera. Hori, eguneko, ez dakizen bat izugarri handi batean, gaizki aterako da zuretzako. Desta, hori afirmazio bat da. Esan dugu, ez baduzu argi musikaren munduan bizina duzula, mesez, egizu ogibide eta familiarekin eta lagunekin hori sendotu egin bidea. Eta erabili musika gauza gehigarri hori bezala. Baina egin zure bidea ikasi. Zure lagunak zaindu, familia zaindu eta bar, ikasi. Beti gehigarri bezala, ez ahaztu, hori. Bai, orduan, nik hori izango nuke, zen eta bestela maiz galtzen gara. Nik nire partitik bentsat, pila bat galdera gehiago izango nituzke, baina uste dut bertzelaz ere luzei gerateko zela hau. Ez dakit zure partetik zerbait gehiago gehitu nahi duzun elkarrezketan? Bueno, eskerrak ematea, tartetxo honengatik. Iruditzen zait, beti begiratu behar digula elkarri, medioak, musikoak, en fin, orokorrean, elkarri begiratu. Zer, eta bapatean, pasatzen da, pizketxo bat bazterra begiratzen duzunean, bapatean gauza interesante ikusten dituzula. Egon beharrean beti, la más media, gauza handienak,
kolore handiekin, gauza handiak, eta dena fla, zenba gara, 10.000, gehiago 50.000, venga, dena, oso ondo. Eta batean, bazterrera begiratzen duzunean, egiak ateratzen dira. Así que eskerrik asko tartetxo honengatik. Eskerrik asko zuri elkarrezkotan hartzeagatik. Non galtzen da orion, zure mapa galaktikoan, dena prestao agurra zalantza. eta egia nabeak piztu dira. Leku bat omen zuen mundu horretan, joan beharra dauka. Maite zaitut eta dena esana dago, banoa lasai. Urrengo supernova baten partikulak izango gara. Egiarea ginen, goruntze estratosferara, aireak dautik intuen. Edo airea ginen, area dozen planetara, bidalik genuen. Airea ginen, area ere. Izarrak ere, haizea ginen, izarrak ere. Area ginen, izarrak ere. Airea ginen, area ere. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.